Izena duen oro bere izanaren jabe glosario genealogia feminista aurkeztu dugu. Alde batetik gu geu izan nahi dugulako, gure memoria eta relatoaren jabe eta beste inork egin baino lehenago, guk egiteko ariketa bat zela ikusten genuelako, Beste alde batetik adierazpen moduko bat da ere bai, sindikalismo feminista nola ulertzen dugun azken urte hauetan proposatutako, asmatutako termino proposamen eta oinarri ideologiko feministen bilduma bat ere bada. Bada ere eskertza ariketa bat eta aitortza ariketa bat azkenengo 50 urte hauetan, ibilbide honetan edo genealogia honetan ibili izan diren eta ekarpena egin izan duten kide guztiei. Eta modu batean iruditzen zaigu ere, kultura patriarkalaren aurrean ere resistentzia ariketa bat badela, gure memoriak, gure genealogia feministak, argitara ekartzea eta Euskal Herri feministaren eraikuntzan, aletxo bat edo ekarpentxo bat egitea. Labek sindikalismoa aberasteko ekarpen handia egin du. Sindikatua langile guztien etxea, langile guztien borrokarako tresna izatea nahi dugulako. 80. hamarkadan feminismoa sindikalismora gerturatzeko apustua egin genuen. Urte guzti hauetan ibilbide feminista bat garatu dugu. Lehenik eta behin barne mailako erabakiak hartu ditugu eta horrek aukera eman digu kanpora begirako erabaki berriak hartzeko. 3 gauza azpimarratu nahiko nituzke. Lehenik eta behin, eraldaketa feministarako proposamen integralak egin ditugula eta intzindariak izan garela horretan. Bigarrena, praktika sindikal feminista garatu dugula. Eta 3. mugimendu feministarekin aliantzak eraiki ditugula, elkarra aitortzan irabazi dugula eta elkarrekintzan ari garela. Ideia sortzen da, ari ginenean prestatzen formazioa delegatu berrientzako, oinarrizko formazio feminista, hortarako sortu genuen glosario bat. Eta konturatu ginen momentu horretan, glosarioan agertzen ziren terminoak guztiz politizatuak genituela eta esan nahi propioa eman geniela. Eta gainera, termino guzti horien atzean borroka ibilbide bat zegoela. Horrek aukera eman zigun terminoekin batera gure borroka feministaren ibilbidea azaltzeko. Bai, eta horregatik pentsatu genuen genealogia bat sortzea ezinbestekoa zela. Hitzek guretzat dira importanteak, eta guk zelan erabiltzen ditugu eta ze borrokak egiten ditugun horien inguruan da ezaugarritzen gaituena, gure sindikalismo feminista definitzen duena. Esaterako, guretzat soldata arrakala ez da termino neutro bat, eta guk zelan erabiltzen dugun ez dauka zerikusirik patronalak zelan erabiltzen duenarekin konparatuta. Beraz, ezinbestekoa zen gure genealogia propioa sortzea, eta hori egin genuen.